Autobus magikoa. Ekaitz beltza. Hau da, hau berotzarra. Termometroa ere izerditan dago. Ito egin behar dut. Enuen uste hau inoiz esango nuenik. Eskatuko aldiogu handeren hori txikitzeko. Denok abituko gara bainu ontzian. 89 Fahrenheit gradu markatzen ditu. Edo 37 Celsius gradu. Lengua eskolan sistema metrikoa martarra erabiltzen genuen. Atertu du, atertu du, atertu du, puska baterako. Handeren jokizkurne ez esan horrelakorik. Zertarako dute euribiltzaile euririk egin behar espadu? Bero honekin, hobe zaparrada eder bat egingo balu. Gauza bat dauka ona eguraldiak. Aldakorra dela. Non erosten ote ditu arropak. Euri jasa ederra egingo balun nahiago nuke. Ekaitza esan nahi duzu? Tximista eta trumoi eta guzti? Jakina, pixka bat bada ere freskatu egingo du. Iritziz aldatu naiz, ez ditaxola izerditan egoteak, ona dela, entzun dut. Diala litzateke ekaitza sortzeko almena banu. Ekaitzi txusi bat. Baina ezinezkoa da. Oso zaila da ume batentzat. Baina ez eguraldi gizonarentzat, ez horixe! Zipli, zapla eta mun! Ralfi, non zaude? Jeitsi lurrera. Barkatu, handeren jokizkurne. Parte hartu nahi duzu eguraldiari buruzko eztabaidan? Jakina, nire espezialitatea da. Noiztik. Eguraldia inguruko aireak daukan egoera da. Gaur ez dago askorik. Eguraldia zainbeste dakizunez, Ralfi, esango aldiguzu zergatik egiten duen fresko egun batean eta sargori hurrengoan. Oso erraza da. Eguraldi gizona! Zipli, zapla eta mun! Eguraldi gizona? Ralfi, superheroien komiki gehiegi irakurtzen dituzu. Gainera, urak egiten du eguraldia. Euria ere ura da. Nire ikerketaren arabera, Carlos, aireak egiten du eguraldia. Igitzen den airea da haizea. Ez da horrela. Berotasunak egiten du eguraldia. Eguzkiarenak esate baterako. 3 gauza biltzate zuzen. 3 osagaiak aipatu dituzue. Airea, ura eta berotasuna. 3 nahasian egiten dute eguraldia. Eta nork uste duzuena hasten dituela. Eguraldi gizonak! Ekaitzak ere eragiten ditu. Baita zera ere. Lelokeriarik ez. Beroak nahastu egin zaitu. Bai? Zer dakizuzuk? Asko! Bai? Bai! Eten beharra daukat zuen eztabaida sutsua. Kanpo ekintzara goaz! Zer? Bero honekin, kanpora? Eta eguraldia behatzera. Iradokizun bikaina, Arnold. Zuk uste? Muski, zoaz motorra berotzera. Lehen ere nahikoa bero egiten du. Laguni ezaiozu, Ralfi. Esan prest dagoenean. Baina, ez dut bukatu eguraldi gizonaren kontuarekin. Gezur gutxiago, Ralfi. Zuk ez sinesteak ez du esan nahi eguraldi gizonik ez dagoenik. Dena dakiela uste du horrek berriz. Eguraldi gizona? Ez jo harparik ez. Tira, Kisha, nik esan ohi dudan lez, irekia izan behar da. Eta batek daki nor sartuko den. Hilaran, mesedez? Atarian utziko dute euribiltzailea. Euria egiten badu bada espada. Ara! Ikusten alduzue hori. Zertarako hainbeste tramankulu? Aire egokitua ibiliko alda behintzat. Bejonda izula. Tximista baino azkarragoa, euria baino labainkorragoa, trumoia baino zaratatsuagoa, eguraldi gizona, zipli, zapla eta mun! Ui! Badakit, komiki bat idatziko dut. Izena,
eguraldi gizonaren abenturak! Tim, Ralfi eguraldi gizona bada, ni Ingalaterrako erregina. Bere majestatea, nire lehenengo abenturan eguraldia nola egiten dudan erakutsiko diot berorri. Eta hor sartzen da, ekaitza ere! Ala ez, andereñok izkurne? Zergatik ez eguraldi gizona? Simpli zapla eta bun! Entzun duzu hori? Andereñok eguraldi gizona esan dio? Beroak erasan egin dio. Oraindik autobusik heldu ez den leku batera joango gara eta eguraldiaren osagaietako bat aztertuko dugu. Airea! Airea? Barkatu, baina edonork azter dezake airea, bazter guztietan dago. Ez duzu ba pentsatuko aire alferrontzia zari naizenik. Igitzen denaz diardut eguraldia eragiten duenaz. Simpli zapla eta bun! Barkatu, Ralfi, hemen egitzen den aire bakarra zure aho berotik datorrena da. Aizu! Nahikoa? Tira ba. Orduan nik eguraldi gizon ausartak aztertuko dut airea. Eta nik ausarki jarraituko zaitut. Aurrak? Ongi da, zuk agintzen duzu. Aizu, Ralfi, zertan ari zaren arrastorik ba aldaukazu. Eguraldi gizona naiz. Jakingo ez dut ba, esan ere. Ez eri eman behar zaio orain. Ea, kale edo bale. Aiene, okerreko botoiari eman diot. Agian palanka jaitsizkero. Bete-betean asmatu duzu. Zuk uste? Ralfi, zer egin diguzu? Ai, mola. Eguraldi gizonaren abenturak, aurreneko kapitulua, haizeak eramana! Luma bat bezain harina sentitzen nahi. Agian eguraldi gizona ez, baina txori gizona zara. Tira, honi esaten diot nik aizea. Genituen aizea hartzera bidali nahi andereño egitan. Oso ondo ari zara. Esan egia, benetan alnaiz eguraldi gizona. Eguraldia eragiteko 3 osagai dituzu. Airea, beroa eta ura. Zure eskudako 3 nahastea. Nik esan ohi dudan lez, arriskatu, kale edo bale. Bai, eta hankasartu. Bai, hori da. Saia zaitez eguraldi gizona. Asko dakizu jada eguraldiaz? Horixe baietz! Airea egitu dut haizea eragiteko. Beraz, zeren zain zaude? Eta hau, lurrik ukitu gabe. Hobe nuen gaurretxean gelditu banintz! Ralfik botoi bat sakatu baino ez du egin. Itzela da, urrutira ikus daiteke. Begira nolako eguzkia egiten duen hor. Ikusten dituzue laino beltzoiek euribiltzailea ekarri behar nuen. Ekaitza ekarriko dute. Eskerrak aparte gauden. Nire ikerketaren arabera, eguraldia ezberdina da toki bakoitzean, ez da ala? Bai, Zergatik? ba, zeragatik. Airearen, uraren eta beroaren kombinazioen arabera, eguraldi ezberdinak sortzen direlako. Ez da eguraldi gizona? Neuke nuen hobeto azalduko andereñok izkurne. Denok eguraldi mobilera! Ui! Ai! Aizearen froga bikaina egin diguzu. Bai, nola egin duzu, Ralfi? Ba, egia esan oso erraza da. Aizu, nor da delako Ralfi hori? Zu zara, Ralfi, ez zara eguraldi gizona. Ralfi edo eguraldi gizona, ze axola dio. Haizea hartu dugu behintzat esperimentuarekin.
Haize gailua piztu eta itzali dezakeela, eta zer, non dago hainbeste agindu diguzun ekaitz beltza? Mundua ez dago haize gailuz josita. Zerk sortzen du benetan haizea? Nik erantzungo diot, Ralfi, baina ez pentsa ekaitza eragitetik libratuko zarenik. Haizea airearen eta berotasunaren kombinazioak sortzen du. Esate baterako, eguzkiak lurra berotzen du, lurrak airea berotzen du, epeldu eta igo egiten da. Aire epela igotzen denean, aire gehiago kartu behar du bere lekua eta aire hotza sartzen da. Aire igidura honek sortzen du haizea. Osondo, kixa? Badakit, eta noizko da zure ekaitz hori? Ekaitza nahi duzu? Bere alaxe izango duzu ba. Aire pixka bat, berotasun pixka bat eta... Ralfi, zertan ari zara? Ba, esperimentutxo bat egiten. Eguraldi gizonak goranzko korrontea eragin du. Egitan? Horixe bat baietz, goranzko korrontea eragin dut, ziplizapla eta bun! Gorani eta nire goranzko korrontea. Zer da goranzko korrontea? Alboetara joan beharrean gora joaten den airea da hori. Xigor gailuko berotasuna bezala? Txikiagoan, baina adibide bikaina da oso. Baina eguraldiari gutxiena eragingo badio ere, egundokoa izan beharko du. Bigarren kapitulua, eguraldi gizona eta korronte zamariak. Eta odeiak ere, sor ditzakezu? Sortuko ez ditut ba. Gainera ez dago ekaitzik odeirik gabe. Wanda, Dorothean ez idazu esan sinesten diozuenik. Geiza jozura, lehengo eskolan ikasi nuen beharrezkoa dela. Mil esker, Phoebe. Odeiak urez eginak daude. Eguraldi gizona odei bat egitera doa. Gehiagia. Eta orain ze gertatu zaigu? Ura gara! Arnold, hau barregarria da. Eguraldi gizonari esker denok ur bihurtu zarete. Ziplizapla eta bun! Ur margoak ematen dugu. Aldatzen ari gara berriro. Dirudienez eguraldi gizonak urtanta txikitxo bihurtu gaitu. Eman eskua elkarri. Bai divertigarria. Odeiak milioika urtanta txikitxo osatuak daude. Odei bat osatu dugu. Eguraldi gizonari esker. Ziplizapla eta bun! Jertze bat ekarri behar nuen. Hau da, hau hotza. Bai, oixe, izotz... Izoztekoa! Izotz kristal bihurtzen ari gara. Gogoko dut zati hau. Bakarrak gara. Ederrak. Eta erortzen ari gara. Ongi esana, Carlos. Odi bateko izotz kristalak handitu eta elkarra txikitzen direnean, pisua hartzen dute. Orain epeltzen ari gara? Horregatik arituko gara urtzen! Eguraldi gizonak euria egin du. Zuetza da eguraldi gizona. Kixa, itoginak baino gogaikarriagoa zara. Mundiala izan da. Itzela! Eguraldi gizona, egin dezagun berriro. Ongi, Ralfi. Odeitxo bat osatu duzu. Euritxo pixka bat egin, baina oraindik ez duzu sortu agindu diguzun ekaitza. Eguraldi gizonak ez dizu utxegingo. Ez ez, andereñok izkurne. Jakina ba ez ez. Bero gehiago, haize gehiago, ur gehiago. Gehitu beroa eta airea. Sortu korronte erraldoi bat, gehitu ura. Ralfi, Osatu odeia, izoztu ura, erori, urtu, euria. Eguraldi gizona... Reñez, Arnold. Bero gehiago, ur gehiago, haize gehiago, bero... Oh, alferrita, ez dut inoiz lortuko. Ez esan inoiz, eguraldi gizona. Oh, ez...
da ederra aurrak, ekaitz handi baten barruan gaude. Esan dut nik etxean gelditu behar nuela. Ez zaizu ezer gertatuko, Arnold. Autobusak txibista babeslerik onena dauka. Bal daukazu beste bat nire tamainakoa. Aire pel eta ezeak goranzko korronte erraldoia eragin du. Begira, euria hasi du. Itzela benetan. Goranzko korronteko lurrina oztu eta odeietan kondentsatu da. Eta ozten jarraitzen batu, zer bihurtuko da aurrak nortaki. Izotz kristala. Eta gero elurra. Eta zer gertatzen da elurra astuntzen denean. Espa! Erori egiten da. Hori da! Bai, erori egiten da! Tximista eta trumoia ahaztu gabe! Hori ezinezkoa da. Ezin dut gehiago. Gelditu egin behar dut. Sentitzen dut eguraldi gizona, baina ekaitza ez da maituko odeiak ustu arte. Hil egingo naiz ordurako. Lasai eguraldi gizona, Errusiar mendian ibiltzea bezalaxe da. Beste edozein gauzari baino gorroto handiagoa diote Errusiar mendiari. Entzun lagunak, batekin nahi gabetu egingo zaretela, baina... naiz eguraldi gizona, mozorroa ere ez zain niri bururatu, muskiri baizik. Nik ez dute zer egin, ez dakite zer eguraldiaz. Nik etxera joan, baino ez dute egin nahi. Atera gaitzak ezu hemendik. Berdin dio eguraldi gizona alarralpizaren. Izugarri dakizu eguraldiari buruz. Ez dakit, plantak egiten ari nintzen. Itxura egiten besterik ez. Ikusten, ez dakit ez da txikiskopioa behar bezala erabiltzen ere. Ez dio axola, egongo da hemendik ateratzeko moduren bat. Ea eguraldi gizona, pentsatu. Kitxa, errepikatu hori berriro. Ea eguraldi gizona, pentsatu. Zu, eguraldi gizona deitu dirazu. Zipli, zapla eta bun! Ongi ba, nola atera hemendik? Nola? Andere inokizkurne? Eguraldi gizona, Odeiak justu egin behar dutela esan duzu, ez da, ala? alaxe da. Gora, bera, gora, goranzko korrontea, hotza, erori, urtu, lur urtua, erori eta kitxo, hori data! Zer da? Badakit nola aterako garen hemendik. Jarraitu niri! Jauzi, elur maluta batera! Bosgarren kapitulua, eguraldi gizona eta elur zamariak. Bejon deizula autobusa. Nire elur maluta urtzen ari da. Euriarekin erortzen ari gara. Bejon daizula eguraldi gizona. Mil esker, Kixa, enuen zugabe lortuko. Nire euribiltzailea badabil, azbete euri egin du jada. Gehi 8 aurreta andereño bat. Bikaina, Carlos. Ze ekaitza! Ederki, ekaitzetik atera gara. Baina nola aterako gara euribiltzailetik? Hori da, 6. kapitulua, eguraldi gizona eta musker erraldoia. Jujuhoi! Blaietan ekatuta etxera itzuli ziren. Eguraldi gizonari esker, zipli, zapla eta bun! Ni banoa hemendik! Zipli, zapla eta bun! Ze iruditzen zaizu? Itzela, Tim. Baina mozorroak entzeko amorratzen nengoen. Ez da harrigarria, aireak urak eta beroak onelako ekaitz bat sortzea.
Hiru osagai berberekin eguraldi zoragarria ere egin dezake. Nasketaren baitan dago. Asko ikasi dut eguraldiaren gora berez, baina gauza bat daukat argi. Zer da, Ralfi? Aurrerantzean, eguraldi kontuak zerarentzat utziko ditut. Eguraldi emakumearentzat, zipli zapla eta bun! Kixa, hau ez dago biontzat egiten den lantegia. Zergatik ez? Izugarri nahasia delako guztia. Nik esan ohi dudan lez? Zipli zapla eta bun! Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? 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 Mesedez, erantzun autobus magikoa! Nik hartuko dudala. Kaixo, autobus magikoaren ekoizlea. Ekoizleak. Zipli, zapla eta bum! Itzela. Mil esker, eguraldi emakumea izateko ikasten ari naiz. Egitan? Bai, egin galdera. Ederki, zer da eguraldia? Ba, eguraldia zera da. Gure inguruan daukagun atmosfera edo airearen egoera. Ongi, oso ongi. Galdetu beste zerbait. Egia ala gezurra da euritanta gehienak izotza edo elurra direla hasiera batean. Egia, ekaitza batzutan txingorra ere izaten da, eta orduan urtu gabeko tantak iristen dira lurrera. Benetan azkarra zara gero. Esan dizuet eguraldi emakumea izateko ikasten ari naizela. Zipli, zapla eta bum! Galdetu beste zerbait. Ea ba, 3 osagaia aipatu ditugu, baina badago beste bat oso garrantzitsua dena. Lurra. Adibidez, mendiek airea gora bidal dezakete, eta ikaitzak eragin edo tauria usatu. Lurra da beste osagaietako bat. Oso ongi. Eguraldia ez da eguraldi iragarleek azaltzen diguten bezain sinplea. Korapilatsuagoa baizik. Horrexegatik ezin da ziurtatu gaur, bihar ze eguraldi egingo duen. Halaxe da, beste galdera bat. Bota, Eguraldi emakumea izateko ikasten ari zara? jakina ez, ez dago eguraldi emakumerik, inork ez du eguraldia egiten. Eguraldi muskerrak ere ez? Txantxetan ari altzarete. Bai, jakina, ez dago eguraldi muskerrik.